hay ningún fin de semana libre. 14, 15, 16 y es entre semana. Aste honetan eta gaurko egunean iruditzen obligazioa da gaula gogoratzeko horko lapiko artean urte askotan ibili izan da Iñaki Goixerrik hastian dutxegatxu eta txalau kantzat ere bai. Gaurko premiso nagusitza behak eraman dugu, zuen txaluakin. Hauze, eskerrik asko eta Marijek nengo dugu emetik aurretua. Horretera datorrela Iker Basurko eta Jon Basurko jasoko deu norretera datorrela Lizardi, Josi Lizardi Epe